Kaixo, arratsaldeon guztioi, eta eskerrik asko Kutxa Kulturreko espazio honetara etortzea, liburu arte aurkezpen honetara. Kutxare fundazioaren izenean ongi etorria ere egileari, Onintza Etxebesteri. Oso pozik gaude, aurtengo edizio honekin, baina, lehenik eta behin Onintza aurkeztuko zaitut. Onintza lizentziatua zara, arte ederretan doktorea eta artista, ere bai. Ikerketa eta sormen artean master bat egin zenuen, eta gaur egun Mondragon Unibertsitatean zaude lanean, humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatean. Duela urte bete ezagutu ginen, gutxi gora bera, ez? Jakin izan genuen zure tesiari buruz, eta, orduan sortu zen ideia tesi hori liburu bihurtzeko. Urtebeteko lanaren emaitza, da gaur aurkeztuko dezuna, liburua, lan askoren emaitza, ere bai, tartean edizio lan sakon bat, egon du da, horregatik ere elkarreko lagunei, eskerrak eman nahi dizkiet, 6 hilabetetako edizio lan bat eskatu duelako, ez, liburuaren edizio horrek. Irudien lanketa ikusiko dugunez ere oso sakona izan da, gora bera asko mugitu zera, erakunde askotara jodezu, irudiak lortzeko, eta, gero bukaeran oparituko dizuegu denoi, liburu bat, ikusiko dezute irudialdetikan ze liburu aberatsa da, eta, egia esan asko aberasten du. Liburua halako abera irudi ederrak eukitzea. Baina, zure biografiarekin jarraituta, artearen, soziologiaren eta antropologiaren bidez, euskal identitatearen kultura materialari loturiko proposamenak egin dituzu, zure ibilbidean zer. Arte eremutik garatu dituzun proposamenek gure paisaia kulturalaren gogoeta suspertzeko saiakera gisa planteatu dituzu. Eta burutu dituzun ikerketak narratiba soziokultural eta kolektibo berriak aztertzeko, aurkezteko eta artikulatzeko bideak eman dizkizu ere. Erakusketa artistikoak gauzatu dituzu, artikuluak argitaratu eta tailer ezberdinak ere eskaini dituzu zure ibilbidean. Eta, besterik gabe, liburari buruz ez dut gehiegi esango, nahiago dutzu desbelatzen jutea baserriaren ikuspegian hitzetatik egin dezun lan hori, asko gustatu zitzaigun erabili dezun metafora hori, kutxa beltz bat bailiran, baserria, eta liburuan zehar nola kutxa beltz horretatik geruza ezberdinak kentzen, aztertzen, eta simbologia hori mamituta eta landuta nolako lanketa egin dezun. Orduan, guztiagatik eskerrik asko, Onintza, plazerra izango da zuen zutea, eta gero bukaeran, gonbidatzen zaituztet, Onintzari ere galderak zuzenean egitera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko, lehenik eta behin etortzeagatik. Aurpegi ezagun asko ikusten ditut eta eskertzekoa da. Alde batetik, edizio hau sozializatzeko garaian, edo lanketa hau egiterako garaian aurretik, azkeneko urte honen aurretik ere, doktorego tesi oso bat dago, ibilbide oso bat dago, eta hor, hemen zaudeten jende askok ere hartu duzuelako parte. Eskertzekin nola hasierak eskertza guztiak ematearren ere, gaur hemen ezin izan dute egon, baina hitzaurrea idatzi duen eta jatorrizko ikerketaren zuzendaria den Iñakiri eskerrak, eta baita Su argitaletxeko eta Elkarretik ere etorri den Hector Ortegari, irudi guzti hauen lanketan, edizio honetan, testuaren lanketan oso pertsona garrantzitsua izan delako, eta zatitxo bat ere berea delako, bai. Orduan, orain bai, sartuko gara pixka bat baserri edatuaren ideia honetan, ibilbide honetan,
oinarrian daukana baserriaren identitatearen bilaketa bat, bai? Bada obsesio pertsonal batetik ere abiatzen den zerbait, ni Iruñan jaio nintzen, eta Oiartzunera bizitzera joan nintzenean 12 urterekin, batean ni Mikel Entxoneko omen nintzen. Orduan, etiketa hori ulertze aldera egin nituen, hori jatorri horietara bueltatu nintzen nolabait, eta 2 interbentzio artistiko egin nituen baserrian bertan, gero azalduko ditudanak, hemen ere honen parte ere badirelako, eta 2 interbentzio horiekin konturatu nintzen, lehenengo etzela nire obsesioa bakarra, euskal identitatean oso dimentsio kolektibo potente baten parte zela baserriaren ideia hori, eta horrek eraman zidan, gure identitateak eta gizarteak ere baserrian nola eutsi duen jakin nahi izatera, ez? Iruditeri hori ere nondik datorren eta nora doan jakin nahi izatera. Eta ez bakarrik jakin nahi izatera, baizik eta horrekin ere ze jolaste edo ze aukera berri sortu daitezkeen ikustera. Horraz hasten da, hemen artikulatu dugun prozesua, biltzen duena, o aztertzen duena nola landu den baserriaren irudi hori, zein den bere papera gaur egungo gizartean eta kulturan hartzera, eta bestalde artista edo bitartekari moduan edo nire egiteko moduen arabera ere, bitartekaritza lan bat ere bada, paisaia kulturalaren eta nortasunaren hausnarketa batzuk proposatzen dira, eta hartatik proposatzen dira sugestio, espekulazio edo aukera gehiago, bai? Orduan, hor dago pixka bat, hori da, horren barruan, marko horretan, dago, hemen dagoen guzti hau eta eukitzazken edapen guztiak ere, bai? Inflexio puntu batean kokatzen da baserria hasiera batetik, bai? Inflexio puntu bat kontsideratua izan denaren eta izan daitekenaren artekoa, bai? Orduan, ekarpen desberdinen arabera, ikusten dugu baserriak nola funtzionatzen duen, nola jokatzen duen. Lehenengo zatia, esan bezala, baserrien irudien nola landu den, bai? Entitate baten sorreratik. Tesia zeneko zuzendariari lehenengo aldiz elkarrizketa egin nuenean berarekin, esan zidan, zer da baserria? Eta nitzen gai izan, banekin bazegola zerbait, baina nitzen gai izan definitzeko, ez? Hitz batzuk jartzeko. Orduan, lan honen lehenengo zatiak jasotzen du ze ekarpen, ze irakurketa desberdin egin diren baserriaren inguruan, ez? Eta maila historiko antropologiko batetik ere, ibilbide bat egiten da baserria enblema, instituzio, simbolo bezala goratu duten horietan, bai? Orduan lehenengo zati guztian definizio bat ematen da, bere berezitasuna, baserria da Ipar Atlantikoko etxe edo autoktono tradizionala, bai? Baina badu berezitasun bat dela erabilera desberdinen ardatza dela. Ustiapena eta familia edo etxe bizitza leku bakar baten artikulatzen duen leku bat dela, zela. Eta erekin bakar batean sinbiosi bat sortzen duela alde ekonomiko eta produktibo, alde ekonomiko produktibo eta familiar sozialaren artean, ez? Hor badago lehenengo berezitasuna. Hortaz aparte, bordetatik ondorengo baserri moderno arte eta gaur egungo post-baserrietara arte, erreferente tradizionala eta leku antropologiko garbia. Bai duela mende eta erdi, duela 4 mende, eta bai gaur egun ere, ez? Leku antropologiko garbia, horiek esango lukeen bezala, bere inguruan gertatu eta jaso direlako landaremuko, nortasun kolektiboa, eta baita ari loturiko ondare material, ez material, zerrenda luze bat ere, hori antropologoi eta etnografoi utziko diegun gai bada, baina bai dela gai interesgarria, horri lotuta datorren herentzia kulturala, bai? Kontuan hartzeko da ere, Euskal Foruek eta kaparetasunen ideologiak jatorrizko etxean isladatu zituztela baita ere euskalduntasunaren eta identitatearen balio juridiko eta politiko nagusienak, bai? Orduan, euskalduntasuna ere legitimatzeko eta berezitasuna legitimatzeko leku bat zan baserria, bai? Horregatik, enblema eta instituzio bezala garrantzia gehiago zuen familiak, transzendentalagoa zen, familiak, baserriak, etxeak, garrantzia gehiago zuen familiak berak baino, ez?
Orduan ez da bakarrik etxe autoktono tradizional bat, baizik eta enblema baten gixan, alderdi sozial, juridiko, politiko, kultural, simboliko, ekonomiko eta abar guztiak kaleidoskopio bat bezala da, ez? Denak barne biltzen ditu eta alderdi guztietatik ere egin daiteke ikerketa edo irakurketa desberdin bat. Honekin bat dator ere, guztionetik datorren iruditeria edo ikuskerak, ez? Kapairetasunen ideologiarekin bat, tubalismoa, 16. mendetik aurrera, ez? Bai tubalismoa, bai kaparetasunen ideologiak eta baita 18. mendetik aurrera ikerketa antropologiko eta etnografikoek hainbat mito legitimatzaile eraiki zituzten, ez? Lehen aipatu bezala, nolabait sortzen da euskaldunen gainean kosmobizio milenario bat, datarik gabekoa, hizkuntza arraro batean hitz egiten duen gizartea da hori, eta arketipo hori, balio guztien arketipo hori baserrian finkatzen da ere. Horrek ekartzen du hori balio juridiko, politiko, lehen aipatuak gehi etniko eta kristauak ere bai, ez? Geroz eta geruza gehiago irabazten ditu eta txikimendu gehiago. Orduan, lehen transmisioaren ikurra da, ondarea da, eta baita ere gizaldiaren lehenengo pausoetara eraman oli gukeen hori, ez? 19. mendean desagertzen ari den baserri hori da, neolitikora edo naturarekin lehenengo gizarte horren urrengo pausoa, ez? Badago, irakurriko dizuet, esaldi bat, aipu bat, Berri Otxoarena dena, esaten duena, cuando lo que cuenta es mostrar nuestra identidad nacional, nos refugiamos en el mundo rural y su rico universo simbólico. Al fin y al cabo, con un poco de trabajo y recorrido, nos podría llevar hasta la prehistoria, ez? Areta gehiago legitimatzen du horrek, gure identitatea eta heltzeko leku bat ematen du gizartea eta paradigma desberdinak sortzen diren heinean, ezta? Orduan, honen ondorioa da nolabait, kategorizatu eta simbolizatu egiten diren, simbolizatu interpretazio multzo bat sortzen dela, iragan mitiko bat elikatzen duena. Ondoren ere, 18. mendetik aurrera, foruen galerak, nazionalismoak, industrializazioak, ondorengo gerratea eta gerra zibila eta diktadura frankista, horrekin baserria hartzen da aldaketaren aurrako erresistentzia gune bezala, ez? Simbolikoki bada ere, ez? Baserria izango da balio legitimo eta identitate horren lekukoa, ez? Balio batzuen kutsa sakratua, hor mantentzen da, hor mantentzen gara, ez? Landa eremuko gizarte horretan. Hor transmititzen da guzti hori, ez? Hiria ja ez da horren lekukoa. Orduan, nazionalismoarekin batera ere, gero ikusiko dugu Arestiren aita ere etxearekin eta besteen batekin, nazioa iraungarri egingo duen lekua, baserrian isladatuko dela, eta ondoren ere, 60. hamarkadatik aurrera, Euskal Kultur Berreskurapen mugimenduarekin batera ere, badago identitatea eta hizkuntza isolatutako baserrian gorde izan baliz bezalako, ez? Ilusio edo sinisteko gogo bat ere bai, ez? Orduan, guzti horrek nolabait elikatzen du nostalgia bat, lehen kategoria eta konbentzio bat zena, fundamentalismo bat zena, gaur iragan mitiko bat zena, ondoren bihurtzen da nostalgian, erromantizismo batean, utopia bat elikatzen duen edo idealismo bat elikatzen duen konotazio multzoetan, eta galera sentimenduan kokatzen da baserriaren ideia. Gaur egunera arte ere erreproduzitzen dugun zerbait dana, ez? Baserria galtzen ari da, aizepena, ez? Eta azkeneko belaunaldia da baserria bizi duena, ez? Orduan, guzti hori ere aurretik datorren zerbait da, eta guzti honekin ere paradisu utopiko bezala hartzen dugu baserria, ez? Irudikatzen duguna da duela 200 urteko baserria eta ez agian duela 50 urtekoa. Eta hala ere irudikatzen dugun hori dago, idealismoz zipristindua, ez da? Orduan, garai batzuen irudi horretan, badago esaldi bat, ez dakit oraintxe bertan zeinak aipatzen duen, identitatearen eszenifikazio nazional bat bezala hartzen dana, ez? Oraindik sustrai edo erro hoien gixan. Honekin bitartean, badago eredu esentziala hau erreproduzitzen duen beste iruditeri edo ekarpen multzo bat, bai? Hau ja, artearen eremutik,
elikatzen da, eta gure memoria kolektiboan ere horrekin lotura duten beste hainbat ekarpen daude. Pizkunde baten trama aipatzen dut, pixka bat 18. mende amaiatik aurrera batez ere Nerbio inguruan eta Bizkaian egon ziren lehenengo ekarpen piktorikoak, impresionismotik, hasieran baserriaren irudi naturalago batzuk, edo ikusten duzuen bezala, pintzeladari eta argitasunari beste garrantzia bat ematen ziotenak, lehenengo ekarpenak izan zirenak, eta hori nola joaten den ere itzultzen simbolismo ertsiago batera, libura irakurtzen duzuenean hor daude, Giard, Arteta, Ginea eta bar Zubia Horretarrak, guztira idiosinkrasia oso bat eraikitzen dute hauek, ideala, espirituala, transcendentala den irudi multzo bat, euskal zaretasun estetiko ere, edo arima edo espiritu hori bilatzen duena ere, transcendentala dena, edo hori, edo transcendentaltasun ertxiena, edo anekdotiko edo idealizazio hori bilatzen duen beste aldea, bai? Haude, pixka bat hor dikotomia bat dago, hor, baina guztira, eredu esentzial hori erreproduzitzen duen iruditeria da. Ondoren, 20. mendetik aurrera ere, imaginario horren eraiketa, egokitzapen eta garapen bat dago, maila anitzetatik. Orain, azkar aipatuko ditut, baina, guri diren elkaserio, komedia lirikoa, hiritarrentzako prestatutakoa eta konotatutakoa, kontra jartzen da pixka bat txirritaren arenarekin, dela, baserritartasunaren balio horiek deseraiki zituen edo behintzat maila zikinago batean landu zituen pertsona bat, beste irudi mota bat eman zuena. Eta, badaude aipamenen artean, esan bezala, Arestiren aitaren etxearen, Gabriel Arestien nire aitaren etxea defendatuko dut ideia, nolabait nazioaren metafora jatorrizko etxean kokatzen dena, era berritzen duena ere bai, baserriari loturiko asmo hori, eta nola, hor, katetzen edo elkar lotzen joaten diren, txillida batek aitaren etxea izendatutako eskultura sortu arte, alde batetik Santimen mineko kobazulo eta beste alde batetik Gernikako arbolera begira Gernikan bertan, ez? Nola iristen garen aitaren etxea hankokatzera, pixkat hor badira geruza desberdinak sortzen dituzten ekarpenak. Hori ere amamen ideiarekin, amamen sua, nazioa, kultura, baserriarekin lotura handia izan duten azkeneko ekarpenak, amamen figuran zentroan jarrita. Eta aztertzen da ere nola Euskal Herriko eskultore batzuk ere bilakatzen duten baserria euren sormenleku eta erakustoki ere bai, ez? Guzti honen, urrezko irudi honen emaitza da, pixka bat ikusten dela konfigurazio guzti hauetan aurreko ideietan isladatzen den berrikuntza multzo direla, ez? Erreferentzia sistema baten menpeko dela baserria, nola baita esateko, ez? 60. Eta gaur egun ere txigidaleku bat ikusita, ez dago ez gaizki ez ondo, baina bada, ez guk eraiki eta ekoizten dugun hori, ez? Identitate hori. Orduan, erreferentzia sistema baten menpeko izanik, konmemoratiboa, oroimenezkoa eta lehen aldiko ideiak ere transkribatzen jarraitzen dituen iruditeri multzoa dela, kategorikoa eta fundamentala, eta, objektu simboliko hori goratzen jarraitzen duela, monumentalizatuz eta, ikur erligioso bat izango balitz bezala, da, Asier Melenzabalen beste lan bat, ez? Hor ikusi da pixka bat nola, baserriari lotutako, aurreko irudietan, baserriari lotutako lanak bihurtzen dira herri kirol, eta arte mailatik ere egiten dira lanketa hauek. Guzti hau ordea, urrezko irudi eta sortutako guzti hau saiatzen naiz ondoren deseraikitzen, nolabait esateko, ez, kontraste bat bilatzen, baserriaren bueltan sortu diren irudi arketipiko horiek, benetan bizi zen errealitatetik oso aldenduta zeudelako, ez? Zentzu honetan, landeremua eta ari loturiko gizartea gutxietxia izan zala zentzu askotan, errentaren eta alokairuaren menpeko zela, azken hamarkadetan, geroz eta zailagoa zela, egin behar ziren berrikuntzak etxekoen eta alokairua horrentzen zutenen
kargu zela, jauntxoek ez zutela horren lanik hartzen, orduan etxean ura eta argia askotan, oso berandu iritsi zen etxe askotara. Orduan, bizikalitatea urrezko iruditik oso aldenduta dagoela, eta idealizazio horretan ere kontra jartzea pixka bat zertzegoen garrantzitsua dela, ez? Hor, aipatzen dira hainbat, eta ez hori bakarrik, ez? Baizik eta gaur egun ere baserri deitzen dugun hori, ez? Lehen ikustako irudi horretara gure burua ara joaten den arren, gure burua edo nere burua behintzat nere belaunaldian, ez? Joaten den arren, gauzak asko aldatu direla, eta aldagai guzti horiek baserria birdefinitu dutela izatez. Oraintxe bertan edo zein baserrira joan, eta beste gauza bat aurkituko dugu bertan, ez? Wifia, interneta dagoen baserri batean dagoen momentutik edo zer, ez? Labadora bat, baserriaren ideia hori ja desera ikita dago. Beste gauza batean gaude, ez? Orduan, definizioa bera eztabaida horretan dago, ez? Etxe bihurtuteko baserriak baserri diren, etxe baserrin estetikarekin sortutako etxeak baserriote diren, intentsiboak, nabi industrialak dituzten baserriak baserri diren, edo bakarrik lehen sektore xumean bizirauten dutenak, edo lorategi bat daukatenak, pixka bat, ez, hor dago zer den baserria gaur egun, ez? Hori, estampa optimiste da jotaz aparte, zertzegoen eta zer dagoen, ez? Orduan, hor hainbat ekarpen egiten dira, edo saiatzen da, pixka bate beste ikuskera o ikuspuntu batzuk arakatzen, eta patrimonializazioaren joerak ere pixkat ez salatu, baina bai, dituzten baldintzako ekartzen duten, baldintzatzaileak ere aipatzen dira, ez? Nola joera asko, ondaretzearen joera, ez? Mantentzearen joerak iraganean sedimentatzen jarraitzen duela hori, ikuspegi agnostiko bat emanez batzuetan, ez? Ikuspegi agnostiko bat anakronikoa eta limbikoa izatearen arriskua ere ekartzen duena, ez? Oso ondo dago gauzak mantentzea, baina, ez? Hor, ze lotura sortzen dugu orainaldiarekin, ez da? Baserriak inguruan baldin baditugu oraintxe bertan. Orduan, marko edo unibertso itxi bat bezala islatzen diala batzutan, eta horrek, marko horretan originalaren kodifikazio batean jarraitzen dugula, ez? Erreprodukzio horretan. Orduan, lehen aipatzen genuen erromantizismo horretarako gailu izan daitekela, ez? Makina bat hori mantentzen duena, ez badu desereiketa errelato bat sortzen, edo, konbentzio edo konotazio horiek gaur egun sortzen ari denarekin alderatzen, ez da? Hor badago lanketa bat. Horrekin bat dator ere, parke tematikoaren auzia eta problematika, baserria parke tematiko gisa ikustearena, nortasunen kapitalizazioa bada kontzeptu bat aipatzen dena, nola instituzionalizatzen eta instrumentalizatzen diren batzuetan eredu simboliko edo simbolikoki nortasunari goratzerra egiten dioten horiek, eta jaigiroetan, eskaintza turistikoetan, emaitza homogeneoiek eta batez ere etekingarri edo maila utilitaristo batean nola erabiltzen diren, ez da. Orduan, horiek bai egia dela egokitzen direla gaur egun gora, baina era berean tematizazio batean edo marko itxi horretan mantentzen direla alare. Horrek ekartzen du, adibide bezala sagardotegiak eta bar, ez? Fetitxe bihurtu edo dago arriskua fetitxe bihurtzekoa eta esperientzia bizitzeko souvenir bat bezala hori bihurtzea baserria bera, ez? Orduan, unibertso itxi dela ordez, hori, jarraitzen da hori, referentziaiek ekoizten jarraitzen dira. Itxoin pixka bat, bideoa gehatu mesedez, bukatuko dut, eta orduan, paradoxa bat da guzti honek nolabait ekartzen duena, bai? Paradoxa bat ikusten dugunez, balio komunen erreprodukzio bat dagoelako, eta ohikoa delako, ez? Guk gizartearen partearen bezala, hori dena ikasi eta naturalki egiten dugulako, baina era berean balio komunen erreprodukzio hori eta transkribatzen doazen ideia horiek, ez gizartera eta egokitzen doazen horiek, ere organismo bizi bat bezala funtzionatzen dutelako, ez? Sagartegi batean gertatuko dena, geruza bat gehiago erantziko dio. Orduan ikusten da referente hau agentzia sozial eta garaikideetan ere aldatzeko eta hartan eragiteko aukerere bat dugula, ez? Nahiz eta unibertso itxitzat ikusi. Erreproduzitzen denean aldatzen doalako eta esan nahi geruza desberdinak ere badituelako. Orduan, guzti honen ondorioa nolabait da, baserriaren definizioa,
definitzen ez dakigun hori, edo definizioa irekitzen badugu, bere izaera nortasuna dela ambivalentea, ez? Bere identitatea ez da bakarrik aurretik emana dagoen zerbait, baizik eta dinamika desberdinetan ere ari da egokitzen, eta interferentzia desberdinen arabera ere aldatzen, bai? Hor dago momentu batean interesgarritasuna. Eta paradoxia horrekin iristen gara kutxa beltzaren ideira. Orain ja play eman daiteke berriz. Kutxa beltzaren ideia ateratzen, ni hasi nintzenean lan hau egiten, bere momentuan, jendeari galdezka ez, provokatzen, esanez baserri tradizionala ez dela existitzen. Normalean zen, nola ez dela existitzen den, ere aitona eta nire izeba eta, baina baserri tradizional diogun, tradizionalitza jarrita, diogun hori, zertara eramaten, ze irudi sortzen zaiguran, hori ez da existitzen, bere definizioa dago, agian lantzeke, zerbait bizi gisa ikusi nahi baldin badugu, ez da, pixkat provokazio horrekin ikusi nuen identitatea maila askotarikotan, kaskontan baserria da, baina beste gauza batzuk ere izan daitezke. Identitatea gorpuzten duten errekurtsoak berriazteko behar bat dagoela. Behar bat, edo nik behintzat ikusten nuen hori modu desberdin batean landu behar zala, ez? Eta kutxa beltzaren kontzeptua ateratzen orduan, lehen ikusi dugun irudia, ez dakit, Eli, jarri dezakezu hasieratik bideoa mesedez? Bideo hasieratik jarri dezakezu mesedez? Bai. Hemen ikusten den irudia da argitalpen baten, baserrien inguruko argitalpen baten hasiera, eta aitormena bada, aipatzen duena baserriaren irudi guzti hauek daudela retokatuak eta edertuak. Estetikoki, oditeriak eta kable guztiak kenduta daudela, ez? Hor ikusten da, lehen aipatzen nuen kutxa beltzaren ideia hori. Kutxa beltzaren ideia, lehen aldiko iraganean sedimentatutako baserri horiek erreproduzitzen jarraitzearekin, ez? Nahi gabean, sentitzen dugulako baserri desberdin hori ja ez dela agian, ez? Identitatearen eredu garbi hori, ez? Eta daukagula pixkat sentsazio bat, hau bat datorri lehen esandakoarekin, ez baserri tradizional ez dela existitzen, umezurtz geratuko bagina bezala, ez? Sentsazio hori ematen du, orduan, kutxa beltzaren ideia hortik dator, ez? Ikur esentzial bezala, kutxa beltza da nola beltzateko sistema bat, kutxa beltza, informazioa sartzen da, ateratzen da, berdin erreproduzitzen da edo mantentzen da, baina ez digu ikusten uzten nola sortzen den edo zer gertatzen den nola erreproduzio sistema hori ez du ikusten uzten, bai? Eta hor gordetzen da kutxa beltza. Orduan, monumentuaren ideiarekin bat, pixka bat, baserrien kutxa beltza litzateke hori, etengabe birproduzitzen ari den, edo elementu simbolikoaren tratamendua babesten duen modu bat, ez? Orduan, totem erlijioso bezala, nola harakatu, ez, azpiegitura guzti hori dela, pixka bat aurretik aipatutako guztia egiten duena, ez? Saiatzen da pixka bat bilatzen nola iritsi garen baserriaren gaur egungo ikuskerara, eta ze faktore egon diren garaian garaikoak hori horrela izateko. Orduan, referente hau debate berrietara irekitzeko asmo horrekin, eta paradoxa horretan, ez, organismo bizi badela, baina aurretik ere erreprodukzio sistema badela, sortzen da kutxa beltzaren irekieraren ideia, bai? Dela, justo erdian kokatzen dena. Kutxa beltzaren ideia da, hartu nituen Oiartzungo baserri batzuen irudiak, eta hasi nintzen ebakitzen eta mozten, bai? Baserriaren hormak metaforikoki bada ere, moztea eta irekitzea, eraman dezakelako baserria beste ikuspegi batzuetatik antzematera, ez? Edo jarrera desberdinetara, materialismo desberdin batera. Orduan, baita ere, azpiegiturak nola funtzionatzen duen ikusi ahal izatera, ez? Ez geratzera horre, ez? Ardaz esentziala galtzen baldin bat dugu umezur geratzen gara, ez? Zer nahi dugu gure identitatean nola eragin dezakegu zer da, ez? Orduan, monumentua irekitzeko daukarremana Rosalind Krausen eskultura eremu edatuan, ez? Eskultura nolazten den eremuakin harremantzen eta aldatzen, ez? Baserri edatua hortik dator. Pixkat nolazten den, nolazten garen kutxa hori irekitzen, eta inguruarekin nola harremantzen den, eta elkarri eragin guzti horiek ere aztertzen, bai?
Orduan, ariketa honen bitartez, baserria saiatzen ez baserria malgutzen, hirugarren dimentsio batera ere eramaten, eta, barruaren eta kanpokoaren arteko harreman hori, patente egiten, ez? Nola esateko orduan. Irekiera honek esan daiteke funtzionatzen duela laborategi bat bezala. Ja ez da kutxabeltz bat, baizik eta esperimentuak eta frogak egiteko leku bat. Baserria izan daiteke hori, eta baita gure identitatea ere, ez? Orduan, bere esanahien logika ikusgarri egiteaz gain, da pixka bat asoziazio berrietara irekitzeko ideia, ez? Ja, marko kontzeptualago batean mugitzen da ideia hau, baina guztira da laburbilduz baserria irekitzea beste interferentzia batzuetara, bai? Gero ikusiko duzue, zuek ere liburu honek jasotzen duela laborategia, eta, gonbidatzen zaituzte, zuek ere, baserriaren ideia hori irakurtzen duzuen enean, laborategi bihurtzera. Orduan, obra artistikoek gero jasoko ditudanak eta aipatuko ditudanak funtzionatzen dute laborategi bezala. Interbentzio guztiak nolabait badira harreman berri bat edo paisaiarekin interaktuatzeko modu desberdin bat. Orduan, materialismo horretan hasten gara, hasten naiz, baserria ikusten beste modu batean, lehen aipatu dudan hori espekulatzeko modu berri batean, ez? Edo espekulatu dezakeen elementu gisa, eta ez beti bezala harremantzen den leku gisa. Eta hori, orain arte aztertzen dira eraikuntza prozesuak, eta orain ja detektatzen dira edo bilatzen dira esan nahia jokoan jartzeko modu desberdinak, bai? Orduan, laburbilduz honek ukatzen gaitu metodologien bila, bai? Baserrian den ideia hori desegituratzeko aukeren bila, gelditu, mesedez, bai? Joan da pixka bat aurrera. Eta, oinarrian goaz berriz ere laborategira, bai? Eta aurretik ere aipatu dudan ideia bat, dela gauzak ez direla esentzialak, baizik eta harreman eta afektuen arabera direla. Orduan, harremanek egite dituztela gauzak, eta harremanen araberakoa ere izan daitekela baserria. Orain ez dut hori dena aipatuko, baina bai espekulatzeko marko kontzeptual bat, edo tresna batzuk eskaintzen dira, bai baserria ikusteko artekari desberdinen bitartez, eraldaketa ikuskatzeko edo tramak jarraitzeko modu batzuen bitartez, ez ideia hori desegituratzeko, eta guzti hori nolabait ekarpen artistiko desberdinen bitartez ere joaten da parekatzen edo adibide moduan jartzen. Orduan, metodologia edo ideia guzti hauek agian kontzeptualak dianak eta liburu alasei irakurtzeko momentuan, sartzen dianak, aipatuko ditut zuzenean hemen dauden lan artistikoen bitartez, bai? 4 lan artistiko daude, baina 3 aipatuko ditut, pixka bat zuei uzteko aukera ondoren, spoiler guztiak ez egitearren, bai? Orduan, lehenengo lana izan zen, ja play eman dezakezu bai, lehenengo lana izan zen iraganekoak, izan zen lehenengo interbentzioa baserrian, baserriko bandiloan, eta esan bezala jatorri pertsonalera hueltatzeko irrika hortaz sortu zen, oraindik ez ikerketa tesia, ez kutsakulturrekin editatuko liburu, ez zerretzegoen oraindik inongo asmorik jatorri edo behar pertsonal bat asetzea baino, ezta? Orduan, baserriaren ideia hortatik abiatuta, interes hortatik abiatuta, bilatu nuen, zein zen baserriaren eta nire arteko lotura hori, ez? Eta zen, baserria bizi duen azken belaunaldia, eta nire memorian agian lausotuena dagoena, aitona eta mona dira, gurekin ez daudenak. Orduan, hasi nintzen, argazki batzuk bilatzen, eta memoriaren deseraiketa hori, bilatzen edo irudikatzen saiatzen. Esan zen fotokopia, ikusten nola galtzen zen hori, ez? Piskat nino nengoen eta bereiek nontze den hori. Eta, hauek dira, laborategi horretan sortutako, ez? Irudi batzuk. Orduan, behin hau egin nuela, eta, irudi sorta bat nuela, eta materiaren deseraiketa hori, memoriaren deseraiketa hori egina zegoela,
aurrengo pausoa beharra zen, hori berriz ere presentzia horiek baserrian bertan berreskuratzea. Berriz ere, baserriaren ustiapenaren eta familiaren arteko uztarketa hori berriz ere aktibatzea nolabait. Orduan, ondoren aterako dira irudiak, literalki baserrira joan nintzen eta Bandilloan egin dituen, irudi hauek lehenengo zatikatu eta transferitu nituen paper handi batean, pixkatola nahiko fisikoa izan zen, gorputza jarriz berriz ere imprimatu zeuren irudia, nolabait esateko, eta ondoren interbentzio baten bitartez baserriko Bandilloan jarri nituen. Orduan, figuraien memoria hankokatu nuen. Momentuan, esan daiteke, lekua ustu nuen ez, eta Aiton Amonen memoria jartzearekin, ariketa oso simple baten bitartez, agian museifikatu ere egin nuela baserria, totem erlijioso horretara bueltatu nintzen, behar hori nuen, badaude hor, zalantzan nire, eztabaida horretan kokatzen hauten hainbat momentu, Honen kontu interesgarria da, ezin izan dut baserrira joan, baina ondoren joan izan naizenetan, baserri, nik ustu edo pixkat, kutxa zuri museo baten kutxa bezala sortu nuen espazio hau dagoela berriz ere gauzez beteta. Baserrien organismoa bizirik darraiela. Eta existituala ez, behintzat ez, tradizional irudi hori existituala ez, behintzat badagoela oraindik funtzionamenduan, beste gauza batzuetarako baina egon badagoela ez. Orduan, hor dago elementuek nola hartzen duten lekua, nola berresanguratzen duten, eta, ekarpen hau izan zen lehenengo gerturapen hori. Laborategia pixkat ireki edo, gure errekurtsoak berriazteko behar horrek abiarazle izan zen. Urrengo lan bat egin nuen, eta hemen dagoen jende askok parte hartu zuen bertan ere, sagardotegia omentzan lana izan zen, asmo sozialago baten bueltan, eta, baita ere, dimentsio handiagoa hartu zuena. Pasako duzu, Eli? Bai, eskerrik asko. Hemen zatitxo batzuk hartu ditut, bai. Baserri berdinean mantentzen, baserri berberan burutu nuen, dena gutxi gora bera han egin nuen, joaten da pixkat edatzen asmoa, baina esperientziara ireki zen ekimen bat da. Anekdota bat aurkitu nuen, baserretolarea zen bere momentuan, eta gune batean etxezarrean sagarotegi bat omentzan. Sagarotegi omentzan esaldia agertzen da Antonio Zabalak idatzitako testu batean, non aipatzen den Ardotxe eta Larraburu bertsolariak ibili omen zirela San Ignacio bezpera batean bertan bertsoak botatzen eta hor parrandan odena delakoan. Eta, ez omen zuten oso ondo bukatu, eta amaieran, Ardotxek martxa egin zuen, galdu inomen zuen, eta Larraburuk bukatu zuenean, Ardotxek itxin omen zion beste baserri baten alboan, eta harriaz buruan jo zion, eta horrez geroztik Larraburu etzen oso ondo geratu burutik. Baina hala ere, geratu den memoria, ahozko memoria eta memoria idatzizkoa, da barkamena eskainiz, bertso sorta bat idatzi, kopla batzuk idatzi dituen, eta hori gaur egun arte mantendu da. Orduan, bertan zuzenan edo zeharka gertatutako zerbait zanez, irudiak gusiten duzu gutxi gora bera zer egin genuen, berriz ere, lekuaren berrirakurketa bat sustatu, eta bir sortu genuen, elkartu ginen bertan, 150 gutxi gora bera urte beranduago, berriz ere bi bertsolari, Alaia eta Jon Martin, familiako ere, baita harremana badutena baserri honekin, familiako kideak, eta berriz ere sagarotegi giroan eta leku berdinean. Horretarako dena ustu genuen, ustuketa horretan ere berresanguratzean ere, hor negoziatu genuen zer jarri, zer ez jarri, nola jarri, ez museifikatzeko, modu desberdin batean esateko, eta hor sortu zen esperientziarekin, transmisio berri bat sortu zen, ondare berri bat ere bai, anekdotatik abiatutako eta ekintzatik abiatutako bertso sorta berri bat sortu zelako egunean bertan. Eta hau bai dela baserria laborategi moduan eta esperimentu bat ere irekitzera. Nik hor proposamen bat egin nuen, baina gero interbentzioa denen artean osatu genuen. Orduan, ustuketaren bitartez, han bildutako elementu guztiek, bai
pertsonek eta baita, doinuek, abestiek, hitzek, sortutako transmisioek, guztiek izan zuten parte, elementu eragile izan ziren, ez? Eta baserria harremanetara ireki zuten, ez? Beste definizio bat sortzeko, hori ikusteko beste modu bat planteatuz, ez? Orduan, gertakari moduan kategoria esperientzialera pasatzen da, bada, arte erlazionalarekin eta testuinguruko arterekin lotutako zerbait, eta interesgarriena da, niretzat kasu honetan, identitatea eta baserria ikusten hasten dela ja etengabeko mugimendu batean bezala. Gelditu mesedez? Etengabeko mugimendu batean bezala, bai? Eragina eta aldaketa desberdinak ikusgarri egiten hasten dira, interbenitzen hasten garen momentuan, eta era berean, ikusten da baserria ez dela auzi esentzial hori, baizik eta behin kutxa beltza ireki dugula, eta ardatz esentzialetik harremanen konektore izatera pasatzen dugunean, edo hori abiarazten dugunean, performatiboa ere badela, ekintza harremanen aldaketen objektuen arabera ere badela, eta horrek ere mugikortasun horrek gonbidatzen gaitu parte hartzera, bai? Kutxa beltzen ezin dugu agian parte hartu, eta behin hori irekita, bai. Amaitzen noa, azken lana azalduko dizuet, bai? Play eman nahi dauz, bai. Baserriko ahotsak, guzti honek nolabait identitateari jolasteko eta muntatzeko eta askatasuna ematen dio. Orduan, behin ja gertakarietan edo interbentzio eta artistikoetan barneratzen garela, momentu batean, ni naiz orkestra zuzendari bat bezala, laborategia irekitzen dudana, eta gero gertatzen denaren trama jaso eta bildu egiten dudana, ez? Orduan, saretze horretan, ondorioak jasotzearen ideia da, ez? Artikulazio lan bat egitzen saiatzen naiz. Azkeneko, hemen ikusten da pixkate, baudela hainbat ekarpen, sarearen ideiarekin eta ez, pixkate hori gertakari bat aurrera eraman eta ni joaten naiz, bitartekari moduan, lehen esan bezala, puntuak hartzen eta jasotzen, ahotsak jasotzen, gertakaria jasotzen, edo hori behintzat identitate batean edo lan arte batean artikulatzen saiatzen. Orduan, hori, pixkanaka da paisaia kultura hortan barneratzen jarraitzea, ez da? Eta sareko puntu horiek eustea. Azken lana, esan bezala, baserriko ahotsak da, nolabait, lehenengo bandilloan egin nuen lehenengo lana, bigarren lana, batzuk ezagutzen duzu baserri, orduan beste batzuk, beste izan zen etxe zarrean, eta hirugarren lana baserriko ahotsak, baserriko azpiegitura produktibo guztia hartzen du. Joaten da pixka bat, pixkanaka ausartzen, ez? Hau da, nik sortu nuen baserriaren irudi hori, ez? Eta ibilbidea. Orduan, baserriaren ekoizpen sistema horretan zehar, ibilbide bat egiten da, ez? Etnografikoagoa da lan hau agian. Eta, lan horekin bat egin nuena izan zen, baserriaren, Aiton Amonak ez zeudenez, baserria ustiapen aktibo bezala, bizi izan zuen azkeneko belaunaldi bisagra horri, ez? Baserriako lanetan bizi ez duen horri elkarrizketa bat, ez? Kasu honetan, baserrienetan aita eta beste 6 anaia arrebei, izeba osabei, hemen badaude batzuk, elkarrizketa bat egin nien, eta denei eskatu nien baserrian egon gabe, ibilbide mental bat egiteko baserriko espazioietan zehar. Orduan galdetegi berarekin, denei, elkarrizketa egin nuen denekin, orduan bedera 7 ahots, 7 memoria desberdinekin, 7 esperientzia desberdinekin, eta elkarrizketak egin ahala ere momentu desberdinetara eta leku desberdinetara joaten zirela galdera berarekin, ez? Eskatu nien ere irudikatzeko baserria eta oinplanoa egiteko, ez? Galdetzen nien espazioiek ere irudikatzeko, eta bakoitzak batzuk kupelekin marraztu zuten, beste batzuk behiak eta guzti, beste batzuk bagian gehiago kanpoko espazioak aixialdiarekin lotura gehiago ikusten zutelako. Orduan, hor pixka bat izan zen oso interesgarria, nola baserrien identitatea ez den bat, baizik eta denon artean negoziatzen den eta eraikitzen zerbait den, ezta? Era berean hori bakoitzaren posizionamendua eta ahotsen bitartez ere deseraikitzen da pixka bat
lehen aipatutako idealizazio guzti hori, bai. Honetan gaur ez dizkizu eta hotxak jarri, hemen daude lan guztiak azaltzen ditu denetan, QR-ak daude eta interneten ikusi daitezke, webgunean. Baina, polifonia bada, ahots guzti hori joaten dira nasten, erresonantzia desberdinak ekartzen, eta, hor ere bai, lekuarekin talka egiten dute. Ni lekura noa eta ahots horiek jarraitzen ditut, nire baliabideekin, ez, eta irakurketa hori sortzen da, eta hor negoziazio bat, esan bezala, birkonfigurazio bat, nik sortako galderen, ahotsen, argitasunaren, lekuaren, pixka bat denaren artean, beste perspektiba bat edo, beste itzulpen lan bat egiten da, ez? Orduan, lehen aipatutako sareko puntuak euste horrekin, hori, momentu batean, bitartekari moduan, non nagoen ni, nola ze ahots hartzen ditudan, zergatik eta bar, guzti hori ere bada bitartekaritza baten parte, edo artekaritza baten parte, ni saiatzen naizelako hori dena jasotzen, edo ondorioztatzen emaitza batean, ezta. Pasako dugu hurrengo bideoan nahi baduzu ja, bai. Esan bezala, triangulazioak lana ez dut aipatuko, bai, gero irakurtzeko aukera izango duzue. Baina, ikusten duzuen bezala, lan artistikoak garatzen diren enean, sortzen da elkarrizketa bat gehiago lekuarekin eta testuinguruarekin, ez? Gaiak hor jarraitzen du, bere zamarekin eta bere nostalgiarekin eta bere azpiegitura guzti horrekin, ez? Baina momentu batean ja ez da kontua baserria nola den eta nola interpretatu den, baizik eta nola adierazten den eta nola adierazi nahi dugun guk ere bai, ez? Orduan, posizio horretan badago patrimonializaziotik artikulazioaren ideia, erreferenteak mantentzetik, arteak ere eraiketa prozesuetan barneratzeko eta horiek aktibatzeko duen gaitasunean jartzen da fokua. Eta, hainbat ekarpen egiten dira, identitatea eta etnografia, arte etnografoaren ideia aipatzen da, nola saiakera asko dauden eta artearen lehengoa ere aurrekari garrantzitsu bat dela eredu simboliko edo ekarpen simboliko horiek ere beste modu batean lantzeko, ez? Eta ezagutza, mikroezagutze, mikrohistorieri beste lan bat, o beste aukera bat emateko, beste dimentsio bat. Orduan, prozesu guzti hauek bihartzen dira maila praktikoan gertatu diren ekintzat destifratzeko modu bat, bai? Eta iruditeriak mobilizatzeko saiakera bat ere, bai, ez? Batzuetan lortzen da, beste batzuetan, dira ariketa xumeak edo saiakerak behintzat barneratzeko edo beste interpelazio batzuetarako ariketa egiten dutenak, bai? Horregatik azkeneko baserri edatuaren azkeneko lema da baserriari hitza ematea, ez? Batzuetan ez dela beharrezkoa guk esatea, baizik eta berak ja esaten digula, baserriak berak esaten digu, ez? Orduan, amaitzeko, nik ikusten dudana da lan honekin, identitatea polemikara irekitzeko proposamen bat dela, eztabaida horretan norberere kokatzeko, ni ere eztabaida horretan egon naiz etengabe, jatorri hau eta hori deseraikin, nola deseraikin, nire referenteak baldin badira, ez? Etengabe borroka horretan, eta, geruzez ere gertatzen da baserria hori, edo objektu hori kontzeptualtasunaren eremura edo beste abstrakzio batera joaten dela, ez? Joaten dela pixka bat desegituratzen. Azkeneko lana ez dut azaldu, baina, pixka bat ahotsek eta, beste dimentsio batzek hartzen du garrantzia, ez? Orduan, ni barneratu nahi zenean, azken finean, hemen dagoen jende askorekin batera, baina nire artikulazioak direnez, nire baserria eraiki dut, parte hartu duzue batzuk, orduan, imaginatzen duzuek zuen baserria eraikiko zenutela, ez, elkarrizketa esperientzia hauen bitartez ere. Eta, azkenean da, pixka bat, objektua laborategi edo baserria objektutik artefaktura pasatzea, ez? Pixka bat, hirugarren dimentsio horretara, non jada agian ez garen baserri bat erakusten ari, baina existitzen ez den horri indarra ematen jarraitzeko, bagian ja laborategi moduan, liburu moduan edo hitzaldi moduan ari garen baserria eraikitzen, ez? Elkarrizketa batean ere ari garen baserria eraikitzen, ez? Ikerketa, ahots, erresonantzia, doktorego tesi bat ere bada baserria agian, ez? Orduan, pixkat, harreman guzti horiek nola joaten diren hori gorpuzten, ez? Orduan, hau da pixka bat
etendako azpiegitura bezala, beste kutsa beltzat bezala ikusi daitekeen lan bat da hau ere, ez? Pauso bat, baina itxi egin den zerbait bezala, ez? Bueno, nire azkeneko gonbidapena da ikerketa bera edo lan hau dela, esan bezala etendako azpiegitura bat, kolektibo harreman desberdinen jaso eta ireki dituen azpiegitura bat, tresna bat gehiago ere izan daitekena, baina beti ere gure identitatea zalantzan jartzeko eta malgutzen jarraitzeko gogoz bagaude eta laborategia irekitzeko ere gogoz edo hortara ausartzen baldin bagara. Eta, bueno, hori da dena. Esto nahiko haitze egin dut, ja. Eitikiko dugu nahi baduzu zerbait komentatu edo mikrofono erronda, ari dira grabatzen, orduan bai dela garrantzitsua itxoitea mikrofonora. Orduan edozein zalantza edo, bueno, aportazio, desadostasun, sentsazio, eta beti denbora bat ola isiltasun inkomodoa pasatzeko, ez dakit bada ezpada zein den denbora egokiena. Libre da, Bueno, eskertzen dizuet, zuri aitari denoi. Kritikoa da esperientzia hori, ez? Izan garenok edo gertu izan dugunak espazio hori, eta esan duzu, momentu honetan gero eta gehiago, sensazio hori bukatzen da etxea, asko suposatu duna, beti dago hor, baina nolabait galtzen edo bukatzen, eta sensazio hori da oso dramatiko nolabait. Egia da esan duzuna, dramak ere asko izan dira baserrietan, ez da leku idiliko bat, baina bestalde dinamika hori da guri ematen diguna bizitza, ez gara arrokak, precisamente. Eta, bueno, hori, orain dela gutxi ere aitarekin esaten genuen, espazio horiek zuk berbada ez dituzu ezautu, baina inguru horiek ere, baserri eta bere inguruarekin lotuta, ezke badaude baserri batzuk inguru horretan ere, autobide bat pasatzen dela goitik, ezkerretik, eskoitik, atzetik, eta hori, hor zaila izango litzateke elkarrizketa bat egitea, ez? Esan edet, hor elkarrizketa mugitu behar da gauza gehiago, ez? Hor sartu behar dira erakundeak eta patrimonio, esan genezake, ambientala ere bai, ez? Bere errekak, bere basoa, bere belardia, bere zelaiak, ez? Bere primaverak. Bueno, nire gustatu zait, nola egiten duzun esfuerzo hori sartzeko historia, ez? Historian baliabide bada. Baina gero etorkizuna ere ikutzen duzu, ez? Orduan, dialogo hori hartut artearekin gainera, karo, zur oso trebea. Baina bakoitza badauka zerbait horrekin hitz egiteko. Badauzka argazkiak, badauzka elkarrizketak, oso ondo aipatu dituzu. Orduan, elkarrizketa hori, nolabait, bermatzen du, sinisten duzula. Eta sinistearekin existitzen zarela, ez da? Orduan, existentzia hori bermatzea elkarrizketarekin da fabuloso. Eta gero, nolabait, konpartitzea, bueno, ja gehiagik izin deskatu. Zentza orduan ja, jangoikoa bezala, ez? Sortzen dugu bizitza, ez? Komunikatzerakoan. Zan nahi dut, askotan komunikazioa ematen diola bizitza materiari, ez? Ikusten ditugu irudiak, baina orain, uste dut, ukitu nauzu pixka dezen. Bueno, beste moduan begiratu dezaket zerbait egin dezakegu. Maila bat edo beste, baina bakoitzak pasatzen denean baserri baten aurretik, naiz eta berez izan, gogoratu dezake hor gauza asko, ez? Eta pentsatu baita ere nola izan daiteken etorkizuna. Altunak esaten duen bezala, orokorrean, egin dezakegu etorkizuna iragana hainbeste izorratu gabe. Hor jarri dituzu baita ere zenbait pabilioi, bueno, zelkarrizketa dago, orainaldiarekin, ez? Claro, etorkizuna ez da erraza, ez? Lautadak ere erabili dira hor, edo espansio industriala egiteko, eta gu hor ere jaso dugu zerbait ona, baina gauza asko ere joan dira, ez? Orduan, dialektika hori, bueno, hizkuntzarekin edo artearekin. Artea ez da revoluzionario, baina laguntzen du gauzak aldatzen. Eskerrik asko konpartitzeagatik.
zure ekarpenaren gatik. Bueno, ez du gehiago, orain torri zaitu, bueno, sensazioak, zuk esan duzu bezala, bueno. Vale. Bai, esaten duzuna. Bai, pixka bat horregatik esaten dut dela nire ekarpena, ez? Osea, eta zentzu horretan tresna moduan momentu batean hor daude, ez? Ontologia bat, edo, bueno, pixka bat nola hasi gaitezken gertatzen den hori jarraitzen elkarrizketen bitartez, objektuen bitartez, eta hor ere arteak ematen duen aukera bat da egiteko modu aske bat dala, nahi dituzun baliabide edo egiteko modu pertsonalekin, ez? Bakoitzak bere tresnak sortu ditzazkela, eta hori, inguruan dugun hori, elkarrizketa hori sortzeko, baliabide interesgarria dela, ez? Orduan, bueno, norberak aurkitu behar du ez, beste batzuk idazketaren bitartez, edo, baina disiplinarra ez den eredu bat bilatzearren, ez? Edo helburu jakinik gabeko lanketa gisa, bueno, niri behintzat, nire modua izan da, ez? Ibilbide hau egiteko. Bueno, bestela itxiko du, seguru hemendikan jaisten naizenean hitz egingo dugula. Orduan, ez dakit Mikel zerbait esan nahi duzun zuk, edo... Oso interesgarra izan da aurkezpena. Egia esan, baserri bat ikusteten urrengoan, beste begirada batekin ikusiko ez? Nolabait irudi igual estatiko hori, nolabait bizitza ematen lagundu duzu. Besterik gabe eskerrik asko etortzeagatik, eta orain irteeran, zuk aipatutako kutxa beltz hori irikitzeko, liburua kutxa beltz bat izan daitekenaren heinean, aukera izango dezute. Eskerrik asko.